Egunon eta ongi etorri gaurko saiora. Gaurkoan, urrundik datorren elkarrizketatu bat izango dugu. Plutondik dator zehazki. Bera, Laberni da eta bere musika ezagutaraziko digu. Baina lehenbizi, goazen efemeridetara. 1936an, Federico García Lorca olerkari granadarra fusilatu zuten militar frankistek, homosexuala eta republikanoa izateagatik. 20. mendean gaztelaniazko literaturak izan duen idazlerik importanteen artean dago. Gorpua hobi komun batera bota zuten eta oraindik ez dute aurkitu. 1939an, Adolf Hitlerren gobernuak desgaitasun larriren bat zuten haur jaio berriak hiltzeko programa abiatu zuen. Dekretu bidez, osasun arloko profesionalak behartu zituzten 3 urte baino gutxiagoko gaitasun fisiko zein mentalak zituzten haurren berri ematera. Adin guztietako milaka pertsona hil zituzten instituzio psikiatrikoetan eraikitako gas ganberetan, arrazaren purutasuna mantentzeko asmoz. 1985an Tijuana Blu taldeak bere lehen kontzertua eman zuen Tafallan, Nafarroan. Ez zen nola nahiko hasiera izan. La Petra izeneko tabernatik ateratako elektrizitatearekin, inolako baimenik gabe kalean egindako kontzertua izan zen. Poliziaren auto bat bertara hurbildu zenean, norbaitek botile bat jaurti eta istiluak hasi ziren gainera. Jendeak korrika irten zenean, taldekideek lurrean botata jotzen jarraitu zuten. Iruñeko punk rock taldea zen Tijuana Blu, eta izorratzen ziena umore salatzea gustatzen zitzaien. Kide karismatikoena Eskroto zen. Izenez Marco Antonio Sáenz de Acedo, gerora Gabilan gisa, Cojon Prieto y los Guajalotes taldeko abeslari ere izango zena. Azkenik 1983an Espainiako poliziak Mari Jaiari bidea moztu zion Bilbon intsumisioen manifestazioan. 70 intsumisok manifestazioa abiatu zuten jai giroan Bilboko gobernu militarrera. Bertan, zerbitzu militarrari eta ordezko zerbitzu soziala egiteari uko egiteko. Haiek laguntzen Bilboko konpartxetako ehunka-kide joan ziren eta Mari Jaia joan zen manifestazioaren buruan. Bizkaiko gobernu zibilak manifestazioa debekatu eta poliziari agindu zion eraikinera iristen ez uzteko. Tentsioa igotzen ari zenean manifestariek egoera lasaitzeko jaigunera manifestazioan itzultzea deliberatu zuten. Mugimendu antimilitaristak gizartearen zati handi baten sentimendu soziala kriminalizatu nahi izatea egotzi zion gobernuari.
Egunon eta ongi etorri. Beno, Eskerrik asko. lehenbiziko eta behin eskatu behar dizut zure burua aurkezteko. Nor dugu Laberni? Ba, Laberni da plutondar artista bat, pokatriz bat esango dugu. Eta nondik dator Laberni izena? Ba, Laberni da, la, ez, femeninoa esango dugu, ez, disidentzia apurtzeko, ez, eta gero Berni, Berni hortik dator. Hori albumean egongo da horra besti bat dena azaltzen duena. Ederki, orduan hori ez dugu Top secret, azalduko. hori azokarako, Durangoko azokarako hor prest egongo da erantzuna. Hori da. Arte, gertua. Bitartean, tentsioa Bitartean mantenduko hori. dugu. Hori da. Beno, zure aurkezpenean Eusko Plutondar pokatriza bezala definitzen duzu zure burua. Bai. Lehenengo aldi zentzuten zaituenak, agian hiztegia behar du. Zer da pokatriza izatea? Ba, pokatriza da begira, hori nire bigarren singela da, eta hor azaltzen da, ez da hor badago ojete kalor, eta bereiek esaten dute, mokatriz, modelo kantantei aktriz. Eta nik esaten dut, begira, modeloa izatea kriston aspergarria da niretzako, orduan hobeto poeta, ez? Ba, letrak idazte hortatik poeta, orduan bada pokatriz, esango dugu. Eta trash izan arren, argia izatera kondenatua. Esaldi horrek badu morea, baina baita jarrera bat ere. Zerra nahi du zuretzat? Ba, begira, kontua da trash izate horrek askotan uzten duela moldeak apurtzen, ez? Askotan, ez dakit, badago nolabaiteko esango dugu, estandarizazio bat edo gutxienez jendeak espero duena zuregandik. Eta orduan, trash izate horrek esaten du, badaukat aukera hori, apurtzeko nahi dudana, eta gainera, argia, askotan, agian abestiek ematen dute, errazak dira, esango dugu, ez? Album osoan agertuko diren abestiak errazak dira. Eta buruan ikuste dut behintzat, erraz sartzen direla, baina abesti askotan, guztietan ez baldin bada ere behintzat badago mezu bat. Eta mezu hori ulertzeko, agian argia izan behar da. Zure musikaren bidez, norberaren identitatea, eguneroko bizipenak eta zure inguruko mundua kontatzen dituzu. Noiz konturatu zinen musika zela zure modua? Begira, kontua da, nire ustez, gaur egun badirela, ez dakit, nolabaiteko erasoak edo ez gehitzen ari dira, batetik Euskaldunon aurkako erasoak, ez? Hori argi ikusten da, orain, gertatu diren kontuak izan da eta, hori argi ikusten da. Gero baita ere, uste dut, emakumeen aurkako erasoak areagotzen ari direla, ez? Ez dakit, eta gero baita ere, LGTBIQ+ komunitatearen aurkako erasoak ere areagotzen ari dira. Orduan uste dut badela garaia, ahotsa altxatzeko eta boterea hartzen ari den ideia oldarkor horri aurre egiteko. Orduan, hortik hasi zen kontua. Noiz hasi zinen letra propioak idazten? Letrak idazten hasi nintzen nire lagun bat zendu zenean. Orduan esan nuen, begira, bada garaia nahi dudan egiteko eta astera noa. Eta orduan, hasi nintzen nik beti idatzi izan ditut gauzak eta, baina ez dira inora heldu. Eta orduan esan nuen, bada garaia eta astera noa. Eta orduan hasi nintzen, aurreko urtean hasi nintzen idazten, letrak abestiak egiteko. Eta letra bat idazten duzunean, ze sortzen da lehenbizi, ez dakit, ideia, esaldi bat, sentimendu bat? Dira ideiak. Askotan nik ikusten ditudan gauzak dira, eta zeri egin nahi diot kontra, ez? Askotan baitere umorea sartzen dut. Eta orduan egiten dudana da, ideia bat idatzi, eta gero ideia hori nire mugikorrean geratzen da, eta gero agian melodia bat etortzen zait burura, hartzen du mugikorreko grabailua, eta hasten naiz melodia egiten. Eta gero ideia hori gara dezaket edo ez. Hori ez dakit
dakit, batzutan badira abestiak, 15 minututan tik abesti osoa daukadala, eta gero badira beste batzuk ezin atera, eta hor badira batzuk ezin ditudanak atera. Orduan, bai, ez dakit, abestia bera izaten da, hor etortzen dena, burura etortzen zaidana. Orduan badituzu ideia batzuk hor daudenak, akaso etorkizunean abesti bihurtuko direnak, ezta? Bai. Asko. Gehiegi, gauzanerako. Eta umorea eran duzu presente dagoela, zure irudian, eta komunikatzeko moduan, zuretzat zer da umorea? Arma bat, babes mekanismo bat, zer da? Niretzat umorea da guztia izan daiteke, eta baita ere niretzat umorea ulertu beharreko zerbait da, eta baita ere gaur egun uste dut, jente askok ez daukala umore hori ulertzeko, ez dakit, gaitasuna edo, ez dakit, askotan batzuk behintzat erasotuak sentitzen dira, eta umorea da, izan daiteke arma bat, baita ere, adibidez hor, heterobasiko abestian, nire lehen singlean hor argi dago, ez, heterobasiko, heterobaboso. Osea, umorez eginiko letra da, baina badago hor mezu bat. Orduan, umorea, bai bada, norbere barrua askatzeko arma bat, ez? Eta gero umorea eginez kritika soziala ere egitea nire ustez badago, eta nire abestietan uste dut hori ondo islatzen dela. Bai, erran duzun bezala, umorearen atzean gauza serioak ezkutatzen dira maiz. Zure abestietan barre eragitea eta hausnarketa eragitea batera bilatzen dituzu? Bai, askotan bai. Hori da helburua, ez? Bai, osea, barre eragin jendeari, zen nire ustez umorea premiazkoa da, lehen esan dudan moduan, gaur egun egoera ez da oso, esango dugu, ez dela oso polita, ez dut pesimista edo fatalista izan nahi, baina ikusten dugu, ez? Azken boledan dauden korronteak ikusita, orduan umorea barre egiteko jendeari, baina hori kritika egitea ere badago, eta nire ustez gakoa hori da, kritika egitea. Zure musikak badu nortasun handiko hizkera. Ze garrantzi du zuretzat euskaraz sortzeak? Nire ustez euskara da dena. Nire ama hizkuntza euskara da, nire abiapuntua euskara da, eta nik euskaraz pentsatzen dut. Orduan, begira, niretzat da automatikoa, etorri egiten zaizkit, eta baita ere nire ustez garrantzitsua da, gaur egun egia da musika arlo hortan badaudela beste genero batzuk, ez? Eta txosnagunera joan ezkero ere badaude beste genero batzuk, entzuten dira beste genero batzuk. Gaur egun esango dugu aukera asko dagoela, ez? Baina, ez dakit, niri gustatzen zaidan musika, bateko mamarratxeoa, edo ez dakit, baita ere gauzak nahasten ditu dela esango dut, eta batez ere, ez dakit, portxo bat dance, edo elektropop, edo dance pop, horrelako generoak ere ustartu beharreko generoak direla uste dut, eta hori egiten ari naiz, edo behintzat saiatzen ari naiz. Eta ze ematen dizu euskarak bertze hizkuntza batek emango ez lizukena? Askatasuna. Niri askatasuna ematen dit, niri horrela etortzen zait burura, eta gero, bestakit, esan didate, eta zergatik ez duzu egiten gazteleraz, edo zergatik ez duzu egiten ingelesez, eta momentuz behintzat, esaten dut, ez zait burura etortzen, ez dut horrela pentsatzen. Orduan, momentuz, euskara ardatz gisa hartu nahi dudan hizkuntza da, eta gero ja, etorriko dena datorrela, baina ez dakit, niri horrela etortzen zaizkit gauzak burura, eta momentu hontan, hau da etortzen zaidana, eta agian bihar edo etzi, beste zerbait etorriko zait burura, eta egingo dut, enago horren aurka. Baina momentu zeintzat, hau da, buruan daukadana. Eusko Plutondarritzak berak badu mundu oso bat barruan, zer da zuretzat eusko izatea eta aldi berean zure burua munduko bertze eraginetara irekita egotea? Kontua da, hor badago baita ere apurtxo bat esango dugu moldeak apurtze hori, ez? Ez dakit, jendeak espero duena betetzen ez baldin baduzu, apurtxo bat bai sentitzen zara esango dugu nolabait baztertuta edo barraroa edo ez, orduan esaten duzu. Jo, eta ni zergatik naiz horrelako bat, orduan esaten duzu, Plutondarra naiz, eta euskalduna, argi dago euskalduna naizelako, orduan asketa hori badago.
Zure estiloa ez da etiketa bakar batean kabitzen. Nola definituko zenuke Laberniren musika? Esango nuke dela humorez kritika soziala egiteko eta dantzan eginarazteko sorturiko musika. Horrela definituko nuke. Eta orain alderantziz. Ze etiketa jarriko zenioke zure buruari, inoiz, baina inoiz, jarri nahi ez zeniokeena? Ai, ez dakit, ez dakit. Elitzaidake gustatuko fatxa ditzea, adibidez. Musikan eragin haunitz izaten ditugu, abeslariak, taldeak, lagunen playlistak, tabernan entzundakoak, zeintzuk izan dira zuregan arrastorik handiena utzi dutenak? Egia esan, nik entzun ditudan abestiak izan dira genero, ez dakit, ezberdinetako abestiak. Eta orduan badira, niri gehiago edo gutxiago gustatu zaizkidan abestiak. Adibidez, niri asko gustatu izan zait beti hemendikat. Asko. Orduan uste dut abesti bat baino gehiagotan badagoela beraiei ere nolabaiteko keinua, ez? Zure abestiak entzuten dituen pertsona batek, zer aurkituko du bertan? Dantzan egiteko gogoa, barre egiteko arrazoiak, dena batera, ezerrez? Asmoa da dena batera aurkitzea. Lehendabizi barre bat ateratzea eta dantzaraztea, gorputza mugiaraztea, ez? Eta gero ja bigarren entzunaldian esatea, ostra, badago hemen mezu bat, eta zein da mezua, ez? Eta orduan, mezu hori harrapatzea eta kritika sozial hori ulertzea. Pokatriza bezalako pertsonaia baten atzean, badago Laberni intimoago bat? Bai, badago. Bai, abesti bat egin nuen, denak nire izena dauka abestiak, eta horria azaltzen da prozesu guztia. Horria dena ulertuko da. Ze alde dago eszenatokiko Laberniren eta eguneroko bizitzaren artean? Limitean non dago, maskararik ez daukat, baina gero limitean non dago, ez? Azkenean egia da Labernik askatasuna ematen duela. Baina gero baita ere egia da, azken urteetan nik neuk ere, lehen agian ez dakit, zer esango dute edo, ez? Beti agian gehiago pentsatzen duen. Orain ja esatzen dut, berdin zait. Orduan ez dakit, limitea esan ez dakit non dago ere. Badago limitea, badago. Baina ez dakit non. Laberni da niretzako askatasuna, ez? Gauzak esateko hori. Eta azken finean Laberni pertsonaia bat da. Gero barruan badago, benetako tasun hori. Eta eszenatokira igo aurretik ze sentitzen duzu, ze pasatzen da zure burutik? Egia esan berdin badizut, oraindik naiz eszenatoki batera igo, karaokeetara eta baina eszenatokira ez. Proiektu hau guzti hau aurkeztuko dugu Durangoko azokarako, lehen esan dudan moduan, eta ordurako prestatu beharko dut zuzenekoa, eta uste dut hor, barruan sentituko ditudan nervi horiek ez direla txikiak izango. Baina gogoak ere izango dituzu, ez? Noski, bai, eta uste dut hor dagoela gakoa, ez? Nervi horiek nolabaiteko agian bada, ez? Gauza bat landu beharrekoa, baina nervi horiek motivazio bihurtze hori da garrantzitsua. Nervi horiek artista askok esaten dute, ez da? Hasierako nervi horiek ez baldin badaude, ez igo, eszenatokira ez igo. Azkenean ez dago pasiorik, ez egin. Zure musikan badago jarrera eta aldarrikapena ere. Zein gauzari buruz hitz egiteko sentitzen duzu beharra, naiz eta batzuetan deserosoa izan? Albumean esango nuke tematika ezberdinak lantzen direla. Badago abesti bat Jim Rat izenekoa, orduan hor berak esaten du, zer den, heterobasiko ere badago, gero baita ere Marizorri ere badago. Marizorri da euskaraz asmatu dudan hitza Mariliendre hitzarentzako, ez? Edo hori ordezkatzeko edo asmoa behintzat hori da.
Orduan, nire ustez hori da, batetik, kritika sozial orokorra egitea, baina gero ere badago, hori, norbere izaera aldarrikatzea, eta horrez gain, hori, komunitatea eta feminismoa goraipatzea. Nire ustez hori da gakoa. Orduan, zuretzat, musikak entretenitzeaz gain, zerbait aldatzeko edo hausnarketa sortzeko balio behar du? Bai, nire ustez bai. Gutxienez zerbait pentsarazi jendeari, bai. Eta badaude, nire albumean ere badaude abesti batzuk agian bakarrik humorea direnak eta listo, baina gero beste abesti asko daude, nolabaiteko kritika egite hori, nolabait bultzatzen dutenak. Sare sozialek artistaren eta publikoaren arteko harremana aldatu dute. Zure kasuan, zenbateraino da garrantzitsua Instagram bezalako plataformak zure lana erakusteko eta zure pertsonaia ezagutarazteko? Ni neu sare sozialekin kaos bat naiz, hortik hasiko gara. Egia da baitere landu beharreko zerbait izango dela, azken finean gaur egun hori da komunikazioa, ez? Bai publikoarekin komunikatzeko eta bai gauzetaz enteratzeko eta guzti hortaz. Orduan, nik neuk aldatu beharko dut perspektiba hori. Azken finean, Laberni proiektua hasi denetik, jendeak idatzi idalako, batzuk animatzen eta beste batzuk komentario apurtxo bat desatseginak eginez, baina guztia egon behar da bizitza honetan, ez? Denetik egon behar da, eta uste dut hori ere badela islada bat. Sare sozialetan perfekzioa islatzen da normalean eta akaso bada imperfekzioa aldarrikatzeko bertzen modu bat, ezta? Bai, izan daiteke, guztiz ados, eta hor dago, ez? Trash izan arren hor dago, perfekzioa nahi baldin baduzu, ez etorri ona. Hori erran behar nuen, trash izan arren argia izatera kondenatua, zer da zuretzat distiratzea? Niretzat distiratzea da gauzak esatea, isilik ez geratzea, eta ez dakit, gauzak helaraztea, esango dugu, era polit baten, humorez, beteta, baina gero lehen esan duguna, ez? Hausnarketa hori sustatzea. Hori da niretzako benetan lortu nahi dudana behintzat hori da. Musika munduan hasi nahi duen gazte bati zerrango zenioke? Esango niokena da berak nahi duena egiteko. Eta benetan barruan daukan hori jarraitzeko. Azkenean, badirela molde batzuk, baina molde horiek apurtu egin behar direla baitere. Eta orduan barruan daukan zen hori, norbere zen hori jarraitzeko, eta hori beti aurrera jarraitzeko, hori esango nioke. Orduan, ze izango zen garrantzitsuagoa, talentua, lana, ausardia, gogoa? Hasteko gogoa. Gogoa egon egin behar da. Talentua ere, barruan egon behar den zerbait da, ez? Esango dut, ez dakit. Talentua izate hori ere subjektiboa ere izan daiteke. Batzuk esango dute, agian, ez dakit, pertsona batek ez daukala talenturik eta beste batentzako badauka, ez? Hori adibidez, arte plastikoetan argi ikusten da, ez? Hor, ez dakit, kuadro bat ikusten baldin badugu, museo baten, eta hor, hau zer da, eta beste batentzako hori da, kriston artelana. Orduan, limitea ere talentua izan ez izan hori subjektiboa izan daiteke. Orduan, uste dut, niretzako gogoa eta grin hori izate dela garrantzitsuena. Eta gero ere, apurtxo bat agian, helburu bat izatea. Eta helburu hori lortu nahi izatea, eta gero ere lana egitea. Lana egitea gauzak, hobetzeko, ez da? Beti nire ustez, hobetuz joan beharko ginateke, eta hori da garrantzitsuna, baina hobetze hori lortzeko gogoa izan behar da. Orduan, eta artistak garenean, haunitzetan gure buruarekin alderatzen gara, zuk nola egiten diozu aurre konparazioei, kritikei, eragiten dizute? Konparazioak, egia esan, ez dakit, ez hainbeste.
Gero, kritikak, izan dira kritika batzuk, eta horri buelta ematen ari naiz, ez? Izan dira kritika batzuk, mina eman didatenak, eta ez dakit, agian 20 komentario positibo irakurri, bakarra txarra irakurri, eta gero bakar hori buruan bueltaka izan egun osoan. Baina hori ere ni neu lantzen ari naizen gauza bat da, ez? Eta hemendik aurrera zer nahi du Labernik? Ze musika, ze historio, ze pokatrizeria dituzu orain kontatzeko? Oraindik gai asko ditut lantzeko, nire mugikorra hartuko bazen eta bertako ogarrak irakurri horria beldurtu egingo zinateke. Orduan, momentuz behintzat, atera dezagun, kaleratu dezagun album hau, urriaren bukaeran edo, ez dakit, oraindik ez dakit zehatz-mehatz noiz etorriko den, urrian, azaroan, azokarako behintzat bai, egongo da, eta gero ja datorrela, eta beso zabalik dezagun eta listo. Eta gero ja ikusiko dugu zer datorren proiektuaren norabidea gero ikusiko dugu. Eta bukatzeko, gure ikusentzule batek gaur lehenbiziko aldiz zure kanta bat entzun behar badu, zergatik egin beharko luke, eta ze aurkituko du zure musikaren barruan? Zergatik egin behar du, ez dakit, nire ustez egin beharko luke barrekiteko, hori batetik, eta gero ja bigarren entzunaldi horretan, esateko badago hemen, zerbait. Agian pokatrizen hor ez da hain erraz ikusten, heterobasikon uste dut estribilloan bertan argi dagoela zer den, kritika zein den, pokatrizen agian ez da, baina hor badira, tamalez badira gaur egun herrialde batzuetan, eta, transak kolektibotik atera nahi dituztenak, eta LGTB izan beharrean, LGB izatea, T hori zuzenean taldetik kanporatzea, eta pokatrizen bada, beraiek besarkatzea, eta hemen ongi etorriak zarete. Eta borroka transfeminista horren parte izatea beraiek, eta LGTBIQ+en aldekoa, eta hor guztiok batera gaudela erakustea. Honekin bukatuko dugu elkarrizketa, mila esker honitz gurekin egoteagatik, eta espero dugu Labernik, pokatrizak eta Eusko Plutondar honek ibilbide oparoa izatea. Mila esker! Ireki zeure negozioa martxan dagoen baten abantailekin. Negozio bat ireki nahi duten pertsonak eta bere esku aldatu nahi dutenak elkartzen ditugu. Laboral Kutxa. Gaur, tenperaturak behera egingo du eta zaparradak botako ditu. Eguraldi aldaketa espero dugu lurralde osoan. Hodei askorekin eta zaparradekin. Zaparradak trumoitxoak izan daitezke, etxat txingorra egin dezake. Goizean euria egiteko probabilitatea handiagoa izango da ipar partean, itsasertzetik gertu. Aldiz egunaren bigarren partean edonon egin dezake euria. Itsasaizea ibiliko da eta temperatura maksimoak nabarmen jaitsiko dira. 23–25 gradu arteko balioekin. Ostiralean, giro freskoarekin eta zaparradekin jarraituko dugu. Zaparradak batez ere egunaren lehen partean eta ipar partean egingo ditu. Trumoi ekaitzak izan daitezke eta txingorra egin dezake, batez ere goizaldean eta goizean goiz. Arratsaldeak aurrera egin ahala, atertzera egingo du eta ostarteak zabalduko dira. Temperatura maksimoetan apenas izango den aldaketarik. Ipar-mendebaldeko haizeak gogor joko du egunaren lehen partean, batez ere kostaldean eta Ebro ibarrean. Arratsaldean berotu egingo da. Honaino iritsi da gaurko saioa. Espero dugu gustatu izatea eta hurrengora arte. Ongi izan! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.